euskaraz ahozkotasuna lantzeko oso garrantzitsua delako, eta euskara eta ahozkotasuna ez ezik ere nik aipatuko nuke sormena, ez? Eskoletan sormena daukin lekua nahiko txikia da, eta beraientzat sortzeko leku bada, jendaurrin plazaratzeko beraiek sortutako leku bat, eta disfrutatzen dute. Normalin da gozatzen duten ariketa bat, jarduera bat, eta horregatik nik uste dut oso garrantzitsua dela beraien buruaren konfiantza garatzeko eta sormenerako gaitasuna batez ere garatzeko. Eitzarrak hemen gaude, eskolan elkarrekin, earki pasatzen du txikitin parian, baina ai gure lagunekin. Programa hau da batez ere bertso ezagutarazteko beraientzako, eta gero baita ere bertso eskoletara salto eman alizateko. Eta egia erran emaitza oso onak ikusten dugu azkenengo urte hauetan. Azkenengo urte hauetan hezkuntza arautuan eman ondotik bertsolaritza, bertso eskoletara hainbat ikaslek ematen dute saltua. Eta gero ikusten dugu azkenengo urtean bertso eskoletan ikasle kopurua gora egin du, gero eta gehiago. Gara ez? Eta nik uste hori seinale badela. Dara klasean bertan landutako hori egiten gustoko izan dutela, eta gero segitzeko asmo bat edo ikusten dute. Bertsoa gustatzen zaizkit txikitatik, joaten nintzen lehen bertso estraeskolarea eta ongi pasatzen hon. Lehenbiziko nik emango dizuet maitasunen inguruko bertsok egiteko. Lehenbiziko puntua edo bigarren puntua, segun. Nik banatuko dut eta tokatuko zizuet bat. Batzuk izango zuet puntu berdina, bertsatu desberdina, bai. Nik Leitzaz gain Iruñerrien ere ematen dut klase, eta azkenengo urte batzutan ja. Eta Iruñerreko eskoletan bertze gauza bada. Leitza herri euskaldun bada, orduan herri euskalduna izanik, ahozkotasuna bere garrantzia du egunerokun ere. Baina herri ez euskaldunetan, Iruñerri batin edo askotan ikasleek beraiek eskolaz kanpo ez dute euskara erabiltzen ere. Eta nik bertsoren bidez ikusten duten gauza bada, beraiek euskaraz ari direla inkonstienteki baina disfrutatzen. Nik hori azpimarratuko nuke ez. Bertze arlo batzutan igual euskaraz behartu xego aritzen dire, eta hontan bertsotan ez dute pentsatzen ere euskaraz ari direnik. Pentsatu gabe ari dire euskaraz. Hitzarekin jolastea beti gustatzen zaie, orduan nik uste dut bertsotan aritzen gozatzen dutela. Eta euskarazko ekintza bada, soilik euskaraz egiten den ekintza bada bertsoa, eta hori inkonstienteki badare barneratzen dute, eta nik uste dut hizkuntzan jolas ludiko baten bidez edo helaraziz beraieri barneratzeko errazago dela. Bertsoak gustatzen zaizkit, kantatzea gustatzen zaitelako eta lagunekin hola bertsotan ibiltzea eta euskeraz di ere bai. Ematen du lehen hezkuntzan jolasten edo irakasten dugu haunitz ikaslei, ez? Jolasten eta jolasaren bidez ikasten. Eta ero debatxereko pausu hortan ematen du jadena zurrunago, seriogo, ez? Eta hor ikusten dugu, ez? Adibidez, lehen hezkuntzatik debatxereko pausun ere, bertso eskoletan ere, ikasle batzuk haunitz ere galtzen ditugu, eta nik uste dudela ja, irakasten dugun eskola sistemonak irakasten dugu ematen du debatxen dena dela serioa, eta ez dagoela abesteko tarterik ere, adibidez, eta abestearen garrantzitsukin. Orduan ikusten dut garrantzitsua dela hori hausteko pixkot eta bertsolaritzara ere inguratzeko. Normalen DBH-en dauden guztiek badakite bertso bat zer den, lehen hezkuntzan jaso dutelako, gustoko izan dute eta nik uste dut DBH-en ere gustoko izango dutela. Joan nintzen Zuhatzara bertso udalekuta, eta intzun bertso saio bat bertso afarien ginen eta kantatu nun, nik eta nire lagun batzuk eta ongi oso. Bat Leitzen ikusi nuen aurten festetan, eta politia izan zen, eta gustatuko litzaidake kantatzea jenden aurren, baino gehiago launen artean hola. Ondorengoa badagoela, bertsoa gustatzen zaion ikasle haunitz badaudela, bertsoarekin disfrutatzen dutena, niretzat hori plazerrutsa da, eta ez nuke inondik inora aldatuko hori sentitzia beraiekin. Ikasten ari naiz eta jolasten, gustora disfrutatzen.